Kaixo launok, ongi etorriak txorienera, astelena du, aste bat aurretik, eta gu, astelenetan, bakit, aste gukaren paseintza etela. Lusatu pasatze hori bizka gehiago. Ze gaur astelen gozoa dira. Baina, eura bakarrik ikusten da biz, pasa ingo garenak, zegara, zu, eta ni. Ja, baina gaurko errezetak ikusita gero, Patri, zuk, gero, mesez botazuk izen guztia, Asenario pastela, mango eta anana konpotarekin eta gazta kremarekin betea. Arrapasak txiribiton. Hori lehen plater moduan. Eta bigarrena, ez da motza da geratzen. Ez, motza da. Ja, eskerrak. Matxa, gazta, tarta. Ja, baina nahi dut esan kaloridan. Hori ja beste kontua da. Kaloridan gora etorri gara. Osagai pila bat, ze azkenean hemen ninguna da, asenario bizkotxo bat, betegarri bat, olako krema bat, gazta mus bat eringo dugu, eta ero konpota bat, esotikoa, anana eta mangoarekin. Nola egingo dugun? Horrelaxe. Lehen bizi, bizkotxo bat egingo dugu, horretarako arrautzak, ekilore olioa, azukrea, zukua, espezie ezberdinak, irina eta noski asenarioa erabiliko du, eta 160 gradutara 50 minutu labera sartuko du. Bitartean, gazta krema bat ingo dugu, gazta krematxoarekin, esne gainarekin, azukrearekin da jogurtarekin, eta limoi toke batekin, eta konpota arrez bat, anana eta mangoarekin. Bizkotxoa 3 moztu, eta ero betegarri hauekin bete, noski, kremarekin bukatu, eta honekin, eta gora, San Fermin. Parregura sartzen zaten hau, Laburpenak ez dira zure. Gau, ez kontua, nik hori esaten abien bitartean, uste duzula, dago bat esaten, bestea suduretik atzamarra sartzen, bestea askura iten. Ez dago, hemen profesionaltasuna falta da lantalde hondan. Bai, ez, Patri, profesionaltasuna falta. Nik hemen jarriko ditutoin, 4 arrautza haundi, azukrea, ladeina zukua eta ekilore olioa. Eta zaratatarako dut, baina eskorik ez, honek ez du behar arrotzerik eta lasai izan. Eta ero beste alde batetik baetuko ditut, irina, eta gero hemen dagoat, altzagarria, jengibre hautza, gero bikarbonatoa eta kanela hautza. Baina hori, gero naziko dunez, aurrena behar ditut asenario batzuk utzi ditut hemen berrindu gabe. Bi hauek berrindu. 450 gramo. Eta alezek esan duena, postre honekin, Patri, jaten dugu gure eguneko barazki eta fruta arrazioa. Baitu, bada modu bat olan barazki eta fruta gehiago jateko. Ez dakit gero azukriakin eta hor tartian onura asko ingozku, baina, hor dau. Eta arrautzak lehen esadosunean horrek handixak, hori suertatzen da, ez errezeta batzutan, taia jartze dutzu bai arrautzana, ze ez da berdin, lau arrautza horrek L edo XL-ak santzea dituztenak, eta M-ak horre dira askozko txikixauak. Orduan, horre kontuan izateko gauzia. Gozogintzako liburutan, arrautza kramok agertzen da. Hau da, arrautza hartu, irabiatu behar duzu, aurrena, biru, eta gero, bota, eta horra agertzen zaizu, ze pisua. Eta pisueia ez jartzen dizute, edo gorringoak ez da izen gramo, eta zuringoak ez da izen gramo. Eta soberan geratzen jatzunakin, horako tortillatxo batein, Bota ez tozingo, edo aragi bolak, edo... Hori da. Zerbait ingo dugu, noski? Zerbait ingo dugu. Hori ziur. Asenarioa, hemen zigorrek birrintzen da bilena, eta asenarioa erabiltzen dugu, nik uste txorienen, astean 10 errezatzen baditugu, 8 edo 7 asenarioa, edo 6, erregozten ditugu nian olan saltzak, itxei dugu nian sopak, barazki kremak, arrozak, eta egisa da, dala osagai bat pila bat erabiltzen duguna, baina gozogintzan, apurtxo bat gutxi hau. Ezagutza dugu, carrot cake hau, asenaria tarta, baina, badauz, hortaz aparte bai, gozo pila bat asenarioa tartian daukiela. Eta ona, ekarri dut, olako zerrenda bat. Asenario pastela, karroteika gaur ingo duguna. Baliteke, izatia pastel ezagunenetariko bat, eta egisa da, fruta desberdinekin ondu laikela, mangoa, anana, intxaurra, normalian zerbitzatzen da olako krema txuri batekin, frostina deitzen dela, gazta krematxuakin eta kokosnakin, edo enjako krema bat, eta oso goxua geratzen dela. Gero, asenario eta olo gaietak. Sarritan kanela puntu bat botatzen jakienak. Bebai dauzkau, madalenak edo muffinsak. Hau da, bizkotxuan, isa ore berdina erabili, eta holako gopor txikitxotan.
bildu eta labera. Eta gero browniak bebai jendiek itxeitxula azenarioekin. Hau da, azenario eta txokolate browniak. Browniak bakitzu dela bizkotxo bat, baina altxagarri barik eta ezetasun puntu haundi hau batekin. Azenario gainera hori emate dotzula, ezetasuna. Eta ze gehiago lanzuk azenarioekin, olako barrita energetikoak, tortitak, imaginatzen dut, gero, botazeikera nahi dozuna errezetia. Nahi dozuna, eta gaina azenarioak eta azukrea ondo konpontzen diren bi elikagai dira, horrekin egin aldu konpota bat, baita konpota bat, saltzak egin alditu, gozoak, gaur gozo aldera junda, olako fruta saltza bat egiten du moen, azenarioekin ere egin aldu. Ezkenean, toke berez gozoa badauka, eta postrekin eta ondo juten den zerbait da. Arrautzak, ikusi zuen freskonak etzila. Hau enuen esan da, baina etorrin zait, ikusita holan, sentitzen. Ekilore olioa, laren jasukua, eta hauek esan dakoa. Hauek ez ditugu arrotuko holan asko, zer berdin zakero, hau berez ez da bizkotxoa, ezetasun pila bat eramango duenez, ez da bizkotxo bat asko altzatzen danez, nahiko ezea den bizkotxoa da, eta ingo duen pastela normalean, bizkotxo normal batekin izango bazan, moskortu ingo benuke. Honek ez du behar moskortzea. Honek ezetasuna dauka, bere hortan bakarrik jateko, nahi beste. Ez da lehorra bihurtzen den bizkotxo horietako bat. Oso ezea da. Orduan, hau nazi, eta gero hemen dauzka irina, 250 gramo, eta gehituko diegu, espezie moduan, jengibre hautza, eta kanela hautza. Eta gero altzagarria eta bikarbonatoa. Hau izango zen, bikarbonatoa eta hau altzagarria. Eta horrela ez bada alderantziz. Bitako baten, baina hor taude biak, Oso, no? Eta gero, bukatzeko azenarixuekin, aipatzia sinesmena badauera hori, bista hobetuko dozkula, eta hori behin baino gehiagotan hemen txorienen, aipatu izan dugu sinesmen badala mito bat, bigarren mundu gerran sortu zana, eta gaur egun, ez dakit, bista nahi duzu, ez dakit hobetzia, baina ez kaltetzia, pantalla alde batera utzi, bakarrik txorien ikusi telebistan. Txorien bukatzen danean telebista itzali. ETV egitea ondo ingo izu. Hori da, espantaek telefonokoak. Baina nahieran ikusten bozu telefonoan be hona dala uste. Holan, pantalla gutxi hau erabili egunean ordu gutxi, eta horrekin gotzu, baina azkenean azenarioa jatiak ez da gu. Ez, kolorean dako talakoa bai ez dute pixka, baina biztarako kalte ez digu ingor, azenario janin barritu, beldur gabe, eta gordini jaten baitu askoso be, nik sasoi bat izan nuen, azenarioan birrinduta aguakatea botatzen nion horra, eta hartoa, zu hartoa badak izaizula gustatzen. Eta nik zenbat jandudan azenario aguakatearekin, iruditzen zitzaidan kombinazio bat zoragarria. Ensalada bat izango bazan bezala? Ensalada, gero ondo ensalada, eta zan, azenario eta aguakatea, besterik ez zaukan. Eta hartoa batzutan. Eta pila jaten nuen, da hau izango zen, ostira dena itzein gendun liburu hau, hiru kombinazio, hiru osagai da. Ziur, hau agertzen dela. Aguakatea, azenarioa eta hartoa. Ez da konbentzitzen. Igual azenario eta aguakatea bai hartuana hor galdu indoztazu. Baina, nahi xado... Mas pasak, zure kasuan mas pasak, Patri. Nola jartzen zen, eska. Sos. Irina, gehitu diogu, ondo nazi, eta oin. Azenario guzti hau, bizkotxo bat egiten ari gara, jarri baduzu horrein telebista, eta argi dago, zerena dan bizkotxo hau. Azenario, bizkotxo bat, azenarioa birrinduta, nik ikusuzu, txian olako birrigailua daukat, eta honekin. Eta oin, ondo nazi, labea, 150 gradutara daukat, eta gero oin ingo duana da, horrelako labeko erretillo bat gurinarekin eta irinarekin ez itxasteko ondo igurtzi, eta hau barrura, eta labera, 50 bat minutu, 150 gradutara. Eta normalian olako azenario tartak, joaten die, geruzatxo batekin gainetik, izaten dela txurixa, eta hori normalien izaten da, gazta krematxo eta azukria hola nahazten ditun krema bat, lodixa, eta oso ondo joaten dana, zapori ematen dutzana. Eta gazta krematxua, ez da gazta mota bat, hau da, ez da, gazta mota bat da, baina nahiko berrixa, edo asmatutakoa. Eta mila sortzen da, 70. hamarkadan sortzen da,
Filadelfia izeneko hiri baten, Ameriketako estatu batuetan. Bueno, horre, zema gauza daude, Patri, etxean deitzen diguna markaren izenegat. Ja ez da gazta krematxo barik gehienoak deituko ezue gazta tatatan izena. Bueno, kasutan Filadelfia. Filadelfia, hiri horren izenakin. Naiz eta marka horretako ez izan, ez? Eta baina produktu pila batekin gertatzen. Umien honek... Fardelak. Baita, umien fardelak. Moldeko ogia. Aluminio papera. Egia. Horri bai. Mukiak entzeko... Baita, hori be marka batekoa da. Bai. Tik-tak, tik-tak. Ze geixa, eske pila gauza da. Harto almido, ja, hori loitzeko ibiltzen dana, izen horregatik esaten dugu. Hori da, bueno, pila gauza dauz, eta hori, eta gazta krematxuana, bada olako adibide bat, ez? Honek, betxu, honek jogurrak txikitsuak izaten dienak, marrubisuak umiendako izaten dienak, horrebe bai. Bai. Bueno, bai, eso, pilla bat. Da zuek etxien ziur, bebai, adibide pilla bat ditxu zuera. Txan, Patri. Hau, silikonazko molderik ez daukasunentzako, gure garaian, horrela itegen duen beti, gurina, irina, eta hemen ez da itxasten, ezer. Oin itxasten bazaizu zuen errua. Bueno, teorian ez da inoiz itxasten hemen, Orduan, bueno, oin badakigu dana dauzkagula silikonazko erretilu horiek, eta horietan, bueno, egia da ez dala itxasten, ja sarra direnean azten dira itxasten. Orduan abite mazue, gurina, erokoipe bat, normalen gurina da hiltzen da. Eta gero, holan, irina, nahikoa daukazu. Hau, labera, esan dakoa, 160 gradu, berrogeita minutu, jun ikusten, laban bat sartu, barruan, da zikinatatzen badai, beste 5 minutu gehiago utzi, bale? Ni horrek silikonazkoak laberako eta gustatzen jat, baina badauz batzuk silikonazkoak berezisa dienak mikrowin laban eta itxeko arraina da olako gauzak ezagutza itxuzu. Arraina horrek bertan egozita moduan egin da... Bai, lurdunetan eta itxen die barazkixak horrek eskan bape gustatzen ze erosin nagoen da oparituz ustien eta usten da ez dakit plastiko zapore edo ez dakit... Bai, ez dakit gauzia dan mentala edo, baina nire gustatzen horrekin kozinatzea. Gero janadixak, ez dakit, zapore txarra rapatzatzen. Baina oso ohikoa edia. Bueno, Patri, konpota esalduko nola ingo dudan. Mangoa, hemen daukat, bueno, beste herria eta beste baten zatia, laukitan hemen. Ingo du, mango zuku bat behar du, o mango krema bat. Orduan, mango heldu bat hartu oso heldua dago, lehen hartu diate da, hau heldu egia dago. Nik egiteko behar dudanako oso ondo. Ingo duna da, birrindu, mangoa. Gero, anana, hemen daukat, anana freskoa da, ez da albibarrekoa. Hau ere, laukitxotan moztu, eta dana, bengo lortzen duen krema, ananak, azukria eta bilimen zukua, hemen sartuko dugu, eta 5-10 minutuz ez du denbora asko hori behar. Utziko du hemen irakiten. Gero ostutzen, eta izango da, gero ingo dugun gazta kremarekin batera, hor barruan jungo den geruzetako bat. Oso, no? Hala ba, eta gazta krematxua zetarako erabiltzen dugun, ez? Adibidez, krema hoiteko, baina gero gauza askondako, tostadak itxeko, gozaltzeko. Erabiltzen dugu betegarri bezala holan, ez dakit, adibidez, itxen dozula, ez dakit, alberginia holan biribilki batzuk. Edo pasta betetzeko holan, ez dakit, zia zerbakin eta krematasuna emoteko. Gure txian, urdaiazpiko egozia, ogitartekoa beti doa gazta krematxu geruza batekin. Bai, gazta tarteiteko. Ez, ogitartekoa. Bai, gazta tarteiteko, bai. Beste bat, izokinketuarekin edo izokin marinatuarekin igurtzi eta erolan biribilkiak egin. Hori esan, Ostalaritza eskolako lako, esan dezagun, lako jatetxeko sarreretako tipiko bat. Hori gabonetan eta ondiokan eramaten da. Hone bolatxuak eta iteko, eta bueno, bai, erabilera pio ditzugu, eta, bueno, Ameriketako estatu batuetako hiriburu horrein gazta hortaz aparte badauz gazta krematxu pila bat, zigorreko indala, bueno, gazte gutxi, ekarri zauen torta del casar, gazta, Extremadurakoa. Naiz, eske, karo, hori pasatzen da, gazta krematxua jendeak erlazionatzen dau, zehose leuna, maskarponea, gazta krematxua, da, olakuak ez, baina gero badauz, gazta krematxuak dienak potenteak. Oso potenteak, badau behai, hauntz gaztana, ez dakit, gazta zarra Euskal Herrikoak gazta krematxutza dauzuko? Ne, tarte hortan enuk ez, egia da gaur egungo, bitu, gaur egungo gazta... Saltzen da, patean zerakoa. Gazta zar...
Eta gaur egun gaztazarra, ez dauka zekusi lehen saltzen zen gaztazarrak. Lehen saltzen zen gaztazarrak, haren indarra gaur egun oso komertziala egin dut. Nortasuna. Zaukan nortasuna. Hori da, oso ondo, Patri, hori da hitza. Indarra usko, lenguak indarzko, eta gaur egun indute bat, hori, gazta krematxu bat, zapore duna. Baina ez daukara zekusirik benetako lehenko gaztazarrarekin. Claro, nik lehen, ez da probau, nik igual oindala... Oindala 20 urte edo. Probauko nagoen lehenko aldiz. Eta, bueno, eta zitzaizun, orduan zer? Bai, gustatzen jaten, niri beti gustatu izan jat. Bai, nik erosten normalian olako ferixa artiz hauetan eta baserritxarrek sartzen dabe olako kristalesko potuetan eta holan erosten dut, eta niri gustatzen jat. Ez dakit gazta krematxuta eta dugun hartu. Gero, beste gazta krematxu bat, veganoek edo barazki jaliek janan labiena, ez dakit gaztatzat edo hartu aldan. Gazta, baina bai. Baina, almendrakin, fruitu lehorrekin eta koko esneakin egiten da nola, gazta vegetal bat. Gero, zaporia emoten jako legami nutrizionalakin, edo olako, hartzidura desberdinekin, eta nik probau ditu danak behintzat, holan, begixak itxita, igual gazta bat holan zati bat, idiazabal gazta izango bazan bezala irasagarrakin, ez. Baina saltza baten, eta holan, betegarri, ez dakit, bokaio baten edo, bai, hortan benetan lortuak. Berez, aukerak danontzako. Eta egisa da, igual, plater gazixetan, olako bertsio veganoak eta itxia zailagoa da, baina gozogintza... Azukria dana tapatzen du. Hori da, azukriak, arrautzak eta danak. Baina egisa da, gazta ordezkatzeko, errexagoa dala, ez? Olako kasuetan. Zuko lan ze gazta erabiltzozu geixen gazta krematxua, hau esan duguna, ez? Philadelphia. Ja, esan dugun ez izena, hoxe biltzen dut. Gure etxean, hoxe errepikaukau, hori, eta gure etxean beti dago. Etxean beti goten da, ze batzutan gozaltzeko ere, jaten dugu, olakoa, egiten ditugu txigorkiak, eta gaztarekin. Tostada osasuntxua. Bai, gure etxean hori eta guakate duna. Hori dira, gure etxean egiten dian osari osasuntxuak. Baina gaietak eta olako jaten ditugu, gure etxean danari ematen dugu, baina tarteka hori badago. Oso, no? Hemen, konpota egiteko, ikusi duzue, azkenean, olako ondo helduta dagoenean, krema lodi bat ateratzen da, olako suku lodi bat, gure mangoarena, eta honi botako diogu. Zer, azukre askorik ez, berez, neko azukre badauka frutak, eta ero, 2 limen zukua. Limai zukua atatzeko errez, holan ez dutu, gero Patriko inatarako bere gaiu super mega gustokoa. Eta, kutu bixi bat emateko, gure tarta honi, hemen jungo da, dena nahaztuta. 5 minutu irakiten. Eta, gorputz hartuko dugu, eta ero bakarri falta zaigu, urrengo betegarria izango dela, olako gazta mus bat, olako gazta krema bat ingo du. Oso goxua. Eta, munduan, espezia pila bat existitzen dienez, gozogintzan danak be, ez dira biltzen nik. Kontuz. Bixiri dago. Jakin dute, gutxi gara hola ningo ziala, baina indar gutxi gara jarri dute. Ez, hori goikue da. Goikue depiniot. Zena jozu? Bira? Bira. Espezia pila bat dauzela. Bai. Zigor, eta egisa da, gozogintzan, isa beti erabiltze ditugula berdinak, ez? Ze, ez dakit nik... Kanela? Bai, norek erabiltzau eskaia edo kuminoa holan gozogintzan, gutxitan anixa, kanela, intxaur buskatua horretik gehiago, kardamoa. Guk gaur erabiltzugu kanela, horrek emate dutzala zapore beroa eta gozoa. Hoi normalian guk igual daukagun ezagunena, ez? Gure sukaldaritza edo gozogintza tradizionalian, arrautz esneak, arroz esnea, bebai, da baitzugu postre pila bat kanelakin orduan, gustatzen jaku da ezaguna. Barneratuta daukagu, jani guztu oso gurea da kanela. Bai, gero intxaur muskatua, ez dugu igual urte osoan olan erabiltzen, baina egisa da gabonetako gozogintzan, ez dakit, onartzen dauela. Eta ematen dala, olako polboroiak eta olakuak aukitzen dabe intxaur muskatua putxo bat, bateon batek jengibrea bebai, eta ontxe zapore exotikoak eta holan modan jarreten diesenez, jengibreak emote dutza holan puntu fresko bat bebai, zuko nahi, jengibre eta kanela botatza zuzta? Biak.
Baitu horrek aukiko dagoelako kombinazio, punto interesgarria. Bai. Hiltzia bai, intxaur muskatuekin batera, bada zehozolan gabonetako gozoek eta aukitzen da biena, ez? Bai. Gabonetako bizkotxuek, olako infusioek, igual daukotzu, gabonetako infusioa eta aukitzen da, ez? Olako espezia danakolan. Gabonetan infusioa. Nik bai. Bai. Bai, gabonetan bai, kafea, infusioa, ardaua, kubatak, eta hori aurrengo egunian, suertatzen dana, baina bai, nik dakitzu honek zela ditzen dio horrek egute gixak, aukitzen duzunean abenduak batetik aurrera, eta esaltzen duzu egunean adviento, gabonetako horrek egute gixak. Eta horrek, oso kurioso da, nik eroste dut bat, beti infusioena. Eta diaz, gabonetako infusioak eta orduan, egunero saltzeko, infusio bat hartzen dut, hortik. Beste batzuk itxen dabe txokolatiakin, beste batzuk itxen dabe beste gauza batzukin, baina, nik infusioa daukat. Eta oso, ondo iruditzen. Eta goxua dauz. Bueno. Ze espezialia hau, askar epotakot. Anixa, kardamoa eta vainilla. Utzi aur, nik hemen atara, bakarrik oin utzi barrizun hitz egiten, bakarrik arrotu inbar nuen, daukau, gure armarioa, bakizu, erdi oskailua ere badala. Orduan, esne gaina arrotu behar dut, erdi arrotu behar dut. Garrantzitsua da, ez arrotzeak gehiegi. Horretako behar dugu, gopor bat, ero zerbait hotza, eta esne gaina hotza. Orduan, honena goporrotz bat hartzea. Horrek, Doraemonen poltsiko, hori nik nahi dut olako kajoi bat etxien, Bai, gaina da hori. Zuk, bai, nibak izena eskatuko zau, garagarduakin, solako bat olan. Kontxe zautzut, infusioak hartze itxu dala eta neska osasuntzua. Niri ez gustatzen hori. Otzegi iruditzen zait dagoela. Zerbait ateratzen badiate hori, edari bat olako, eta batzui gustatzen zaio hori, Niri otzegi iruditzen zait. Esate duzu, tabernara zizenean da... Eta ateratzen dutenean, edalontzia, ero pitxarra edo danalakoa isostua. Eta otzegi iruditzen zait, ez gustatzen. Ni gustatzen jat. Ez dauka zaporek esena. Egisa da, garagardua edo ardua edo zehose, kalitate txarrekoa edo danian edo... Eskutatzeko honena. Esain hona, karo, hotzak eta temperaturak hori emate dutzu. Deniz nire bikotia egon zen Edinburgon bizitzen, eta Eskoziara ni bizitan joeten nintzenian gaztia ginenean, hor joeten ginen tabernetara, eta garagarua dau, epelagoa. Guk hemen eraten du, epela. Gu ez gauzaino itxuta, eta... Baina saboriak eta nola hartzen dio beto. Bikain. Bai, eta hori Irlandan ere, eta arduakin, ardua ona bada, aldozu, 13-14 gradutan hartzen da, ardaua normalean, ardua beltza. Hor hartu behar da. Hor hartu dijo, baina txarra dagoenian, Ostu eta horta, dana sartzen da ondo. Dugu, espeziakin jarraitzen dago. Baina, bota, gehiago eskazu. Egisa da nik ezagutela kanela oso onartuta dagoela eta asko sartzen dugula, asko jaten dugula, baina anixa bebai. Zuko goratu dago roskillatan, daulako astesantuko, hainbat gozotan, anixa presente dagoela eta asko gustatzen dela gurian. Kardamomoa, hau da putxo bat, zitrikoa, dauka limoi puntu bat, usain gozua, eta gainera, naiz eta zuk pentsau, ez tozula inoiz kardamomorik jaten, donusetan ikusten da. Donusak. Bai. Normalian, donusak itxe dituzunean, goiko glaseatua, horrei botatzotie kardamomoa putxo bat. Eta bertan, hor, normalian, naiz eta zuk ez jakin, kardamomoa jaten duzu. Ja, txorien esartzen dugu kardamomoa, naizian, padre. Karo, pote bat erosi gauen da. Irten bidea emon bizako, eta gero vainilla, nola ez. Vainilla hemen txorienen, kardamoa baino, askoz begei hau erabilizan dugula, eta asko gustatzen jakula. Ala eta vainilla, izaten bada vainilla adarra, vainilla ona, hor poltsikuei bebai, enbijako... Baina gure hau zapaiek ere nabaritxuko dute, padre. Bai. Hori nabaritxuko dute. Gazta krematxua, jogur krematxua ere. Ez bako zuen jogur krematxua, jogur normal bat, ero bestela utzi zazue gau oso bat, horako trapu baten ero, tantxadak eta botatzen. Azukrea, noski, nola ez? Aztelen gozoak diren ontan. Bai. Eta limoi erdiren zukua. Toke zitriko bat honi, kalterik ez. Hau musa esaten duzu izango dela, ez? Hau musa, hau izango da, betegarri, barruan eramango duena, konpota honekin batera, eta kanpotik ere igurtziko dioguna. Orduan, hau, nasi, ingo duguna da berriz, dana batu ingo dugu, eta gero, oskaiura joango da, komeni, gorputza astera, beste, ordu erdi, ero batez ere,
Ba, gure bizkotxua joindik, ia 40 minutu falta zizkio. Baukau denbori hor. Orduan, honi, oin dana, hau izango nazi, eta hau izango zen, ba, gaztamuz bat. Honekin inaldozue hartu, eta olako, nola, ontzietan izosgailuan sartu, eta olako, bueno, gazta izoski baten antzeko zerbait atarako zenuten. Hau, horrela, kanpora, bestela esne gain arrotzen jungo da gehiago, eta ez dut arrotu nahi gehiago, honekin bukatuko duen astea, eta Patri, sentitzen dut, baina hau oskaiura jun behar da, hotza behar dut, hori, beste, irakin, ezkemen da, beldurrez, beste 2-3 minutu eukingo du irakiten, eta hotza dagoenean, eta bizkotxoa inda, etorreko gara, bukatzera. Bueno, egiteke utzi ditugun atalak, hemen daude bizkotxoa, 3 xerrat moztu dala, labanarekin, hortu, eta inguru guztia eta ero erdiraino, umela zegoen da kostein zait. Gero, konpota hotza daukagula hemen, mango eta ananana, eta gazta krematxua hemen. Orduan, oin, lehengo geruza izango da, gazta. Honen gainean, jungo da, konpota, gero beste horre jarri duan disko hietako bat, eta gero berriro gazta, krema, konpota, eta horrela dena bukatu arte. Han pixkat utzi du bukaerako, gainetik dana zuri-zuri eusteko. Oso ondo, Jose ona. Baita. Boixu, hau, ez dakiz ze pentsako jakon, Javier Aranzetari. Zein da Javier Aranzeta? Kontatu behar. Ba, Javier Aranzeta da Euskal Herriko Medikuntza Errege Akademikoa, eta da Espainiako Nutrizio Akademiako presidentea. Eta berak baditzu nahiko lan iritzi elikaduran inguruan, da nik uste dut zu ados ibiliko zarela beraken. Ni behintzat, ados nago. Alde batetik esaten dau funtsezkoa dela, lehen hezkuntzan eta DBH-en, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, jartia olako elikadura edo nutrizio klasiak edo formazioa behintzat jendeak jakiteko. Gomendatzen dau, hortua bai aukitzia jendeak edo ikastoletan. Gaur egun, ikastola batzutan saia izango zen, nik ezagutzen dugu eixen bat, aurre eskolak hortuak dituztenak. Ze holan, ingozu jendeak elikadura buruz, askoz begeixau jakitxia, apresiatzia, kosinatzia, eta ultraprozesatuetara hainbeste ez jotia. Gainera gero berak esaten dau, errekuperatu bidela lehengo tradizioak, familixakin eta kosinatzia, ze horre gauzak oitxuriak eta gabiz galtzen. Orduan berak hori bultzatzen dago, ez? Beste zuek, nik bakizuk familixan kosinatzen dozula. Kosinatu, jan, beti dano batera. Eta hori, garrantzitsua da ezkenean apresiatzeko, ez? Nahi ez. Zuri segatxe gustatzen atzain beste kosinatzea jatia. Bueno, Aitza, ibiltzen salako mundu horretan. Ama bai beti kosinan. Gure ama! A ber, onartu behar dut, nire amak hobetu induela. Hobetu indala. Aitxilla eta mama hortuan. Berez, apresiatzen zinuten, ondo jatia. Eta gure etxean egia da gizonak izan direla sukaldian asko indutena, emakumea. Gizonak osabata ostebukeretakoak ziren, eta gure aita, esan gure etxean, aita izan zen etxeko Andre, etxeko gizon, eta gero, lan aurkitu arte, baina ama beti lan egin izan du. Eta aita kosinan, gero, kasetaritzan ez izanean, astebukaeran, sukaldia beria zen. Baina hori, eta batez ere nik uste dut, nahi eta nahi eskola, sukaldian umia beti ez dibiliko, ze umia jolastu nahi dute, eta jolastu imar dute, hori hona da. Baina gero jatearena nik uste dut hori bai dela, ze familia askotan nik uste dut hori. Hartu, hemen zapaldu inbar da, pixka gero honi, ze gero mosterakoan bestela, hau trinkutzi behar da. Pixua emoteko. Jente asko ikusten dut, umeak lehenengo ematen dietela jaten, da ero bikotea bakarri jaten duela. Ni hori uste dut oso gaizki da. Dena batera jan behar da, etxean gure etxean lehen, aita berandu etortzen zalako gero, baina bestela, deno batera faltzen genduen, ero batera egoten ginenean. Eta hori nahi eta nahi izko da. Gero ja, gero hastian behin, igual bikotiekin bakarrik, edo ez dakit zapatu gaba baten, mutil, igual jendeak gustatzen dau faltan bixo bakara bakarrik gotia. Zer bizrezi esateko, ezin dutela. Guk edo daukau denboria, sobera egoteko. Eta gero, Javier Aranzetak esaten zauela erabat kontra dauela, eta uste dut gube bai, dau,
umeen menuen kontra. Hau da, berak esaten dau, jatetxe batera jatetxeetan dauna. Bai, jatetxe batera joan, eta umien menua ez dala existitu bier. Hau da, gurason batek nahi badau, sukaldari xai zehose berezixa eskatu, ze kartan ez da umien dako, igual, umia berezixa da, edo ez da gurakorik jaten, beti emongotzue, bezakit, oiesko bat, edo xerra bat, edo makarroiak, edo bete aukikozu. Baina ez adieraztia, ze, oitxubi gara, umiak danetatik jatia, ez? Eta orduan, eske karta baten beti egongo da zehose gustaten jatzuna. Beti. Eta azkenean adieraztia, ze umiendako, ematen dau guk bultzatza ditugula hortara, ez? Makarroia tomateakin, oiesko paparra, xerra, isoskia, eta hori normalen izaten da orduan. Eta umeak alergi bat ero baldin bauka, bai. Baina bestela, jatetxetan normalien, beti ongo da, zerbait jateko. Bueno, hau holan iten da, eta gero palaekin lisutu ingo dut, Egizan, platerra horretako ez da egokiena, baina, bueno, ingo dut zerbait. Diego sinun bat, zabalagoa. Eta ez daukana honek iskinak ez dauzkana, baina, bueno, berdin da. Kontua da, esaten nahi ginena, Patri, eta aina zuk esan duzu, beti menuak beti dira berdinak. Bai. Eta jatetxe gehienetan, ez dira esango lan, erdi itxia direnak gaur egungo, Michelin izardunako lan, amapiku plater dauzkasuna, menu itxi batean, baina horre ere aurkituko dizutela. Eta Michelin batera baldin basoiaz, ume batekin da, ezagutzen dozulako zure umia, eta bakizulakoan, gustora egongo dela, danetatik probatuko dauela, bestela ez dut uste, ez dakit, arrezatuko zanik. 300 euro horti botatzera holan, ez? Hori da. Menu batean. Orduan, hori. Bai, herriko taberna batera baldin basoiaz, beti egongo da zehose. Bueno, hemen ikusten duzue, ze lizunkeria da hau, baina lizunkeria gozoa. Eta polita. Bai, hemen, badaude batzuk, iten dituzte asenario txiki batzuk hartu, eta horrek iten dituzte, azukrearekin olako almibar bat iten dute, eta izaten dituzte almibar horretan konfitatzen poliki, eta ero jaertzen dituzte horiek apaingarri moduan, hemen. Edo batzuk bebai, olako fondantakin bebai egiten dago olako. Txokolatea? Bai, ez txokolatiakin horrek azukriakin. Fondant tartak horrek, azukriakin eta forma emototziela kolorientekin da. Asenario forma emon, baina ez asenarioaki, bezik eta apaintzekuak. Gure osasuntxoa da, gure oso etxekoa da, hau indu duna. Patre, razio bat atarako izut. Hortarako labana, hau txiki, honekin ezingo, razio txiki bat atarako izut, nik handia. Ni platera nabien ataten. Nahi duzuten platera handia banan jarriko bazen duen. Eta orain... Hau lan etzanda ataratzen da normalian, Zoran geruzak eta ikusteko. Bai, bale. Etzanda nahi badu, berorrek, etzanda atarako dio nik. Zelako ona. Buene. Pof! Bueno, honek gure gerri bueltan behingo du, hori, Pof! Orduan, hemen daukazue, gure azenario tarta, mango eta anana konpotarekin, eta zer dira, gazta krematxo. Eta gazta krematxoarekin. Beraz, ekarri osu anana gaur barikoa dalako, ez? Gaur? Barikoa dalako. Astelena. Astelena da. Ez dakit nun bizina zen be. Hau oso lizuna da. Ez hartzen. Oso kombinazio ona. Eta pikantea nondik hartu da inbestea. Pikatzen du? Jengibrea. Jengibrea, Alberto. Ezingo zua, agian urrengo postera zein da, Patre? Oso pikantea bebai. Matxa gazta tarta. Kaixo, Alberto. Nik ekarri hotzu zigor matxa gazta tarta bat. Hau da, gazta tarta tipikoa xuberokoa edo... Labean iten dana, kozinatutakoa, bai? Hori da, baina gero matxa sartu dut. Ze Japonian egon nintzen uda honetan eta berdan gazta tarta euskaldun kakotxen artean pila bat zauzen eta orduan banik matxakin jarri dut. Eta nola egiten duzu hau?
Lehengo gazta krematxua sukriakin nahazten dut, gero matxatea hartu almidoia gehitzen dut, eta berriz nahazi. Azkenik esne gaina eta rautzak, berriz nahazi, eta molde baten jartzen dut 50 minutuan kosinatzeko 200 gradura. Gero 4 orduz osten utzikot, eta zerbitzatu ingo. Eta bitxia dana da, han hori euskal tarta bezala ezagutzen dala, zenik bentzatzen turistan bat edo etorriko zala Donostira, han taberna baten probauko zala da, euskaldun tarta. Naiz eta guk Euskal Herrian tradizionalki gazta tarta ez egun gure errezetategian. Bai, gazta tarta, baina euskal pastela behintzat, euskal pastela beste bati deitzen dio, da euskal pastela berez izango zen, hemen induguna, gozogile kremarekin betea doana, eta hau izango zen, gazta tarta labekoa. Guk sukaldari beti banatzen gendun hori, gazta tarta bi daude. Betikoa lehen erabili dugun Philadelphia gaztarekin iten dela, gazta krematxoarekin iten dena. Gelatinakin eta gelatinakin, esne gaina, azukrea eta oinarria izan alzan. Horrelako bizkotxoa, gaietak, olako orea euskor bat, eta gainean beti eramaten zuena fruitu gorrien olako marmelada bat, eta gero zagoen labeko gazta tarta. Labeko gazta tarta, zala, osagai berdinak gehi arrautza eta labean bukatzen zala beti. Hori xuberoan, nik inben xuberoko gazta tarta indut, oso famatua zena betikoa, eta zeukana arek ikutua, guk matxa botako dio, baina arek lehen zeukan gazta urdin ikututxua, botatzen genion pixka bat, eta hor puntua zan zaila ateatzen. Labean atare bartzen duen, erdi gordinik, Hilario gehiago azarratzen zen, gehiegi ataratzen magin duen, erdi gordinik eta dena apurtzen bazen baino. Apurtzen bazan, xamurra jateko bazen, itxuraldetik ezan oso polita, baina bestea lehorra jateko esan nahi atzegina. Hau itxuran joango da holan desberdin, eta politx berde koloriak tematxanak, hemen gotza ontsa ikusiko zu, zalako berdeska koloria. Zuk imaginatu, mei esaten diezuela, zuk hau egiten duzu eta osoa nahi duzu jan. Espinakana dara. Eta esatezu, hau, zer egin duzu? Espinakekin egin. Pila bota izkiot, gaina zerba batzuk ere bota izkiot, brokoli punta batzuen euskan horbe sartu izkiot, eta jazta, zuretzako osua. Ez du ino gehiago jango. Eta bitxia dana bebai, hori, han Japonian pila bat gozuek dara batela hau. Hau da, gaieta beltzen, betegarria, izoskiak, dauzkie, gaietak, gazta tartak, eta pila bat, hori matxa gaztakin. Matxa gaztakin. Matxa tearekin. Bai, hori dala Euskal Herriko matxa gazta eta matxaren arteko hibrido bat. Hori da. Bai, matxa tearekin, justo aurten demoraldi honetan ingen duen, Patri gaina karek zen duela handik. Zein izan zen, intzen duela matxarekin? Bai, zerbait ekarri zen duen. Ez, einauen onigiri batzuk eta gero ekarri notzun, eta ingauen infusioa, Infusioa, bai. Gaina badakizu berez behar dela olako alaska berezi bat, bambuana dana, eta arekin aparduna da, olako te bat oso aparduna, itzen genuen beretaz, eta nik egin nuen, iazko denboraldian, baita eukin genuela ostegun biralan eguna, horren nola interneten eta hartzutako bat, egin nuen matxatea eta gazta tarta, baina kasu bertan gazta tarta izango zen hau gehiago gelatina duna, eta hor zen marmolatua geratzen zala ez, hor zeuden geruza zuriak eta berdeak, dana holan nazita, egiten da, pixkat holan sardeska batekin gero nazi, guztiz nazi gabe, eta geratzen da marmolatua, baina ura izan zen, hori, bestea. Lehen nire garaian, nik lehenengo ikasi nuen gazta tarta egiten, zala hotzean juten zana, eta, goxua hontzan. Zigor, bakitzu, txorien udan bai emitidu dala, eta ben, hori, errepikapenak eta auki ditugunak. Eta audientzian altuena emon zanak, matxateana izan zen, ze joan zen urtian edo indala 2 urte edo ez dakit noiz, ingen dituen guk, matxakin, ez dakit, bi pastel, enaz akordatzen. Baina Alberto esan ostan da, bitu. Ingo da matxatea hemendik aurrea presioa nola jarraitzen badugu. Hau badakizu, horrek modak zer agina daukan produktuen presioan eta, zerbait modan jartzen da, hori gertatu zen, indala ia zero, zaurten, Real Madridek uste dut irabazi zuela ez dakize txapelketa bat irabazi zuen, eta entrenatzaileei galdetu zioten. Eta zein da zuen sekretua? Bezperan afaltzeko jaten du hau, ez da izer,
eta zan brokolia izokinarekin. Ba, urrengo egunean, Bai? erokeri bat izala eta preziokiko inziela. Jende guztia brokolia, ze lasaitu iten zaituela eta hori, baina zan pasta, brokolia eta izokina. Eta izokinak emate izkizu behar dituzun proteinak eta kantzak, eta gero brokoliak kendu iten dizkizu lasterketa, karrera o kompetizio eguneko urduritasunak, eta gero pastak hidratuak emate izkizu. Eta, hala, jende guztia erostera. Gu berdina, gu matxatze, eta hemen gabiltzea aipatzen, eta orain, ez dakit, igo ingo dutela presioa, ez dakit. Azenariokin beba igual bardina pasako da, ez? Nik ez dakit bizta. Baina ikusgarria paizala da, ze pisu hartu duen pastel horrek, lantaldean hartu dugu, eta esan du, ostra, 2 kilo hartu ditu horrek, Bueno, hau dana. Hala, barrura. Bai. Eta hau ontsa sartuko dugu laban, hori 200 graduan, 50 minutu, 55 joango gara bebai. Jun behitzen, horre komeni da, holan pixka dantza iten, emateko gordina erdi gordina aldera baina, doala ero. Bueno, naiz eta kolore hartuko duen, Beraz... Bueno, bointxe gatoz. Bointxe gatoz. Oita, txarte, Bueno, hemen txe, hola geratzen da, goikua apurtxo bat erreta bezala, holan saltzen da Japonian. Basque Burnt Cheesecake. Zer da, zer da? Burnt da erreta, orduan saltzen da Euskal Herriko gazta erreta da ona. Eta japoniarrez nola da? Japoniarrez ez da egit. Hainbeste nagoen ikasi, Bitele. Nik arigato eta... Orinoko? Eta holakoak. Hemen txasukera pultxo batekin. Apaintzeko, eta horan eurei guztetako moduan minimalista. Han, bitxia da, honek, bendinak, honek, makinak dirua sartu eta pastelak zeuskatela. Guk horra aurkitu gendun lehenengo aldia. Baina hau hemenen jakoa da, Matxa, gazta, tarta. Matxa, gaina, hor, zan da, igeldo inguruko te landaketetan, Igeldon badaude, te matxa landatzen dute. Aproba da, Ostala, bestela jentea... Zibor, pentsatzen egisa zela. Bueno, gente, a ber, egia zen Euskal Herrian jentea ari da bere zemengoak ez diren landaketak eta egiten da olako gauzak, Bello, eta, ikusten zo, hau, holan pixkat krematxu geratu behar da, hori ondo dau. Bai. Eta hoan, krema utza. Oso goxua. Errepiko amizu? Zatik ez. Ona dagoen señala. Beste ahi ez dute zer daztatu, kenduen diate hau etatik. Oso ondo. Hautik. Eta bixar ere, behitu txistea, matxan jarraituko dugu. Ni bihar Japonia altera, no baita. Bai. Nire txistia ez tozu harrapa guzta. Nire ditzuzu matxan inguruko txistea? Ez. Bueno, bihar arte, agur. Matxa alda martxa gehien duen tea? Matxaren laguna alda? Txau, gehiago, Juan, Matxateak Tinderren matxasko egiten alda. Bueno, bai, agur, kerrera besterik ezin da, Juan.